izugarriko txapelketan gaude, eta hemen daukagu jokalari bat, kaixo, zein da zure izena? Nire izena Irati Zaiz da. Oso ondo, eta hirugarren partida honetan, jokatu duzu denbora guztian edo zatiren batean? Lehenengo zatietan ez, baina gero atera didate. Eta zer moduzko partida izan da, nola sentitu zara? Ba oso ondo sentitu naiz eta intentsitate asko egon da partida. Kaixo, nor zara zu? Ni Naia Noñez naiz. Kaixo, Naia. Ba, zure galdera da, zure taldekideak ondo aritu diren jolasten, ze iruditzen zaizu? Bai, ongo egon gara, intentsitate asko eduki dugu eta bai, ondo aritu gara. Ederki, eta zure taldeko noren jarrera azpimarratuko zenuke norbaitena, azpimarratu nahi bazenuke? Uste dut Sararen jokaera, ze ondo jokatu du, baina ez du gola sartu, baina oso hurbile egon da. Oso ondo, eta ze iruditu zaizu beste taldea? Bueno, onak ziren eta ezin egin dugu irabazi, baina bueno, ondo egon dira. Beste jokalari badaukagu hemen, zein da zure izena? Sara Talbi. Sara Talbi. Eta galdetuko dizut, azken partida, 3. eta 4. postua lortzeko izan da. Noren aurka jokatu duzue partida hori? Derion kontra eta Eibarren kontra. Bai, azkena Derioren kontra oso ondo, eta ze emaitza atera duzu Derion aurkako partida horretan? 2-0. 2-0. Oso ondo, eta zure taldeak ondo jokatu duela uste duzu? Bai, ondo jokatu du.